Arratsaldeon, Marteli. Arratsaldeon, Rosa, ze moduz? Basabiz baina, Bai, Zure loratxo horiek zaintzen. Hementxe nabil. Bueno, gaur kontu kontari, omen gatoz, Bai. eta hola xindar deu, bale? Bazen ba horrela. Venga, ba. Hala. 1993ko irailaren 26an jaio zen Etxeustei baserrian Martzelina Aranburuzabala Uribe. Beteta dituen 80 urte hauetan bizia eman dio soloan aritzeak eta sutondoko epeltasunak. Argi du ez duela baserria kalegatik aldatuko. Askotariko kontuak ekarriko ditugu gogora. Eskola garaikoak, gaz museoan egindako lanaren bueltakoak, eta beste kontu batzuk. Ondo ezagutzen du lehen sektorekiko duen pasioa belaunaldi berriei transmititzen jakin izan duen Martzelinak. Gainerakoen zaindaria dena. Bera da 4. belaunaldia Etxaustegin, eta 5. eta 6. ere berakin ditu. Baserrian goxo-goxo arituko gara kontu kontari. Bueno, ba, Martzeli, hemen txegaz, Bai. kafetxo ederra jarri duzu, Bueno, eta hartuta gero, kontu kontari hasiko gara, bai. bai? Bai. Bueno, igual azteko ez dakit, zu bertan jaioa, Bai. zu etxe hontako zutabe, Bai. eta jaioa, eta bizi izandakoa. Eta ez dakit, igual zure metako kontutxokin igual hasireik, ez da? Bueno. Ze urtekin, nola hasi zinen, eskola eta nola zan kontu? Eskolan 6 urtekin hasi ginen da, ba, hola zen, hemendik kaleraino joan da. Jo, urruti geldituko zan, ez da? Ba, ordu erdi bidien. Ordu erdi jetxi. Jetxi, beste ordu. Bueno, jetxi aguru igualingo dintzen. Bai. Eta bakarrik jesten zineten hemendik edo nola batez? Ez, txiki-txikitetan ez, bakarrik ez. Amakin, Amaro, aitiaro, o bezinoekin nauzizu. Bai. Eta hemen hausuen zema zineten, nola jesten zineten, eh? Nire denporan 3 lau. 3 lau. Jetxi, eguardin? Daigo, goixin jetxi, eguardi xaniko, ordu bitxiterdietako eskolara ban, da 4:30 arte. Osea, que kirola iten zenuten tope. Ba, hombre. Egunero, junda etorre, eta 3 lau bat jesten zineten. Bai, 3 lau, bai. Eta eskola, ze eskola estilo, ze gogoratzen duzu, garai hartakoa, txikitsuak, bueno, Txikitxuak, bueno. neskak eta mutile batera edo? Ez, mutilak egote ziren aparte eta neskak aparte. Eta zenbat? Ba, orduan denporan jente bastante egoen da, orduan, ba, hogeta piku bakotxetik egon zan. Ez que garai hartan gatzan jende asko. Jente asko bizi zen orduan, bai. Kanpotarrak eta etortzen ziren asko eta hemen gelditzen ziren, ez da? Bai, gero hemendi lanera bate ziren da, gero lanetik, ba. Osea, que kuadrilla orduan. Bai, kuadrilla egote zen, bai, kuadrilla. Eta zenbat urte arte egon zinen eskolan hemen? 14 urte arte. Eta gero, 14 urtekin ja, bueno, ba, ja laneko Lanera, gero. Eta Hori, ze lan, osea, erundik hasi zinen lehenengokotan? Lehenengo lanak? Gazfabrikara. Osea, gazfabrikan zuzenean? Bai. Eta jornada osoa, ordia? Bai, jornada osoa, bai. Egun osoa? 8 eta tema bizietara, eta ordu bizietatik xeritara. Osea, ordune gora eta bera, Bai. Gatza eta hori nola iten zenuten? Bueno, gatzak gizonezko egiten guk enpaketa egiten garen. Ba, Guk enpaketa. Eta gatza gauen egiten den estiloa nola egoz, osea... Bai, bueno, holan moduen ez, baina gurrekin ja, bai, beste modu beten, baina bai, hola nitz. Ez que hola izan da, ez herri honen tradizioa, ez? Bai. Eta gero noa saltzen zen hori dana? Hori, Espainialdera eta fatezan, nipetza dutzakin nora fatezan. Bai, eh? Bai. Espainialdera fatezan? Bai, zaitik hor kamioiek batzuetan kanpora fatezien, eh? Bai. Hemen bezertuko zan, baina ez, gehiago kanpora fatezan. Eta zenbat urtein zenitunan? Nik 7. 7 urte, osea, 21, 21 urte, bai. Bueno, osea, que eskarmentu ere badezu gatzaiten. O behintzat enpaketatzen, ez? Bai, gatzaiten guk egiten ez. Haike zerak izate ziren da, lan astunak izate ziren orduan, ez zan oingo moduen holan zerien. Ja. Eta bestela, gazte denborako, eta zer zenuten igual, ba, jaixek eta izango zen dituzten, orduan ere, eta... Ondo, jaixek, melixakuk etorte ziren, da hemen lehen guzun pila bat junteta gintzen, da jorrega. Gatzako jai nagusiak izaten dira, Andramaisak, orduan ere bai, ezta? Bai. Eta samilixanak ere. Orduan samilixanak ez ziren hainbeste zertzen, Ez. Ez. Gehiago Andramaisak. Andramaisak, bai.
Eta Andrameixetan da, ze plan egiten zenuten? Bueno, hemen jentie etortu zen, etxien jentie, eta gero, ilunkadan, musikara, eta Dantzaitxa? Dantzaitxa. Dantza? Dantza. Tekitixa oso estilo izaten zen? Daneki. Jazmana, ono esaten zenuten? Ote zen, zera, bai, jazmana ez, baina salsofoia ere, ozta izateako, bai. Bai. Eta gero, orkestra betortu ziren, Bai. Orduan denbora, bai. Eta zeitzen zen, herriko plazan goien, obeien, onun? Frontoien, lehengo frontoi zarra. Bai. Eta jende asko? Orduan, bueno, oin ez dakin izerra dut esan, baina orduan jente asko dut. Ez que Gatzako festa nik entzuna dauket. Onak izate ziren, oso ona ziren Gatzako festak. Igual da, ez dakit, udako buelta horren hori dalako, ez dakit, ez? Ez dakit, hori izango zen, zer izango zen, baina ez oso... Oso festa potenteak izan bai, nik entzun izan dudan ez, bai. Eta eskoitzatik eta jende asko etortzen zen. Bai, asko etortzen zen, asko. Eta gero, zerra aurretik, nobeni egote zen, Ama Virginina, eta, klaro, eta gero, Andrameixegunien, bueno, txandixokuek, urtero? Urtero. Ez da izan bat urte, urte. Izango da, asko etortu ziren, bai. Aurten ere etorri ziren, eskolako umeek ekarri zituzten urten, bai. Eta, bueno, tradizio handiko kontue. Bai. Eta orduen autobusak ifintxe zituen da, jentia Arrasate da, Aretxabal eta Eskoriatza, danak... Eta bestela, hemendik inguruan festatara joaten zineten, ez da, ingurukoak, o gutxi? Gutxi, zeitik, fan detorri, bai. Urruti. Hemen dinoa, igual, gertuen zer, Legutio aldera, o... Landan, bai, Legutio, bai. Osaetata? Ez. Aurren txubelditxe zen. Arabalde hori gutxi? Ez, Arabaldera ez. Arabaldera ez. Hemen Maulandan egiten zien festak, ez da? Bai, oso ondo egiten zen gaina, kaminuen. Eta Marinen ingo zien, klaro? Marinen bai. Noiz die Maringo festa? Madalenak. Madalenak. Osea, que uda partekoak, oie? Bai. Bueno. Zezuk ama Maringo azten du gaina? Bai, eta hiru bat egun, paseta gaituen. Claro. Ez que hoi una izaten da, ez da? Beste baten baserria junda harren arremoan ebiru pasata. Eta gero betik bataz bestiaz asko junteta ginen da. Ondo, orduko denporatan, zaitik orduen, trena zauken oinez fan bize bain. Bai, klaro. Eta trena homen nun gelditzen zen, hor hemen Beginarroko... Ez, testa zinuen, Marisanien. Marisanien. Eta gero Marisanetik? Hor apeaderara. Horre 4ena baino gainekaldetxuak gelditzen da hortan, ez? Bai, eta Beginarrune bai. Beginarrune bai. Eta neskak eta mutilak eta elkarrekin joaten zineten, edo? Eusko eba, neskakin ja. Neskakin da mutilakin. Garai hortan edo sasoi hortan ezagutuko zendun Jose, ez? Ni Jose bastante beru zatu nahen. Bastante beru. Bastante beru. Hue Arrasatetik ekarri zendun honeaino, Bueno, bai. Ez, hombre? Honaino etorri merda, Ze hau hemen dau. Bueno. Baino? Bai, hemen egon zan. Eta gero inor baino baserritarragoa gainera? Bai, gustora egote zan baserrixen. Ze bera etzan baserritarra, ez? Bera zan kalekoa, ez? Kalekoa. Ez, bera, gu eskonduta gero, azte burutan beti hemen egote gintzen, etorritxe gintzen, Gu hemen egote gintzen. Eta bera gustora? Hombre. Zu gehiago igual Arrasatea gestea, ez da? Bueno, ez dakit, igual zuretzako izan zen... Aldaketa diferenti izan zen. Bai. Baserritik kalera, diferente da. Baina, ondo. Eta karo, kalien urte batzuk zen ditun. Eta nahiz eta asteburuetan, eta etorri, eta hori, eta kaleko bizimodu horrek ze impresio, ze... Ez, ondo, bai. Hane ondo? Ondo, ni amolda da nahi etxenez. Baina, aukeran? Nik baserri segur dut, hemen gure dut. Hemen? Baina, ura eramaten zuten hemendik, ez? Bai. Ose, Arrasatekoa zan, urkulu aurreko kontua, ez? Bai. Urkulu aurreko kontuak. Eta eramaten zen duten, hortuko dana, bueno, asterako falta egiten gauzi, etxerako, haxe. Eta ostiralan buelta egiten zen duen? Ez, orduen zapatuen lan egiten, Eta guetorten gintzen zapatu ilunkaran, eta igandean buelta. Danak hartuta, bertako hori, urak, arrautza... Importantiena ura. Hombre, gaur egun ez da erreza baserrixen kontu ere, ez? Ez da erreza. Baina,
Bueno, baina baserritxe bizitzeko, ezin zeke baserritxe bizi. Ez, zaila dau. Zaila dau. Beste laguntzaren batekin, soldata batekin, edo beste jirau eta beste nunbaitetik, bestela baserrixen bizitzeko zaila da. Zaila da. Zezuk, hemengo, adibidez, baserriko bizitzaren hortatik zer da gehien baloratzen duzuna, edo gehien, zer da gehien gustatzen zaizuna bizimodu hontatik, edo ze ematen dizu baserriak zeuri? Beste bizimodu bat, o beste lasaitasun bat, ero... Lasaitasuna, igual, ez? Bai, beste lasaitasun bat dakutzula. Atera urtetan mozuia, kanpuen zaz, eta dakutzue... Hemen hauzuen gehien zenbat egon izan zari, eh? Hemen hauzuen gehien, lauotxe daz, gehien, takenik, 10. Hemen aldamenekon Fermina eta... Baina horrek 10 erregazien, eh? 10. Osa, 10. Eta beran? Behian 3-5. Eta gero kanpora joan izan ziren gehienak, Claro. Lanien da, lanien hasitxean, kanpora. Gu 7 ginen hemen, eh? Hemen? Bai. Zure aitxe eta ama? Aitxona, tio eta tia. Aitxona, tio eta tia. Osa, 7. Bai, de gero anai eta ni. Osea, kuadrilla. Bai. Eta, etxeko janetik eta bai. Gehien bat. Bai, ekartezan, esaten zutena, ekartezan gauzi eta zera, baina bai. Ama zen duzu kaldaria? Bai, amak itxeben. Ona, gozei... Bai. Oin, berai etxakon guztetan, zukalde, animalixek eta hortu eta solu hori zeutan. Ez lehena esaten izuna, egoten dala, ez? Oba omen da, olako baserritar estilo bat, igual gehiago dana, hortu eta animalixek, eta hori gehiago zukaldea eta hori baino. Baina, egingo hau, ez zitzaion, zer orduan gizonak zeitxe hauen. Zukaldean da? Zukaldean da, benaz gauratzen. Zuk aitxe eta ikusitako ez du inoiz? Bai, aitxe ikusitzea holan zehor zer egiten, bai, baina... Gaina zuera aitxe zu oso... Ni gaztien nintzen, oso gaztien nintzen, hilzanien. Zenbat urte zen itxun? 16. Eta zuera nahiek? 12. Osea, gero gelditu zineten, hemen amona ere hemen zen? Osea, zure aitxe hiltzen danen, zeintzuk zaudete hemen? Aitxen nahi eta arrebie. Osea, tio eta tia? Tio eta tia. Eta zure ama? Eta gurxo. Eta zuek. Eta, claro, orduan hortuan da zeuk egingo zen duen ere, ala? Ez, tiok eta beti hauen. Tio gazfabrikan ibilizan. Gatza iti hauen. Bai. Zure nahi ere gazfabrikan ibilitako? Ez, ara txabaltan ibilizan da gero zein. Bergaran. Ez soldata bat egongo zen, baina beste dana izango zen hortutik eta ateratzen zanatik, ez? Bai. Hola, moldatu behar. Da, moldau gara. Hombre, eta zalantza eta ikasi beharko dugu gaina moldatzen ere. Ez? Bai. Ze gauza askotan nik uste indarra juten nahi zegula beste leku batzutatik. Eta oinarrizko gauza galtzen. Eta gero, oingo moduko zerik premia ipezatzen egoten beste gauza batzuk ero, nik ez dakiz zer. Konformidade egoa dela? Bai, nik petzago konforma bitxen gintzela, gauza gutxikin konforma bitxen gintzela. Eta zu gero hemen izan zara pixkat, danan telefonista eta... mediku laguntzaile eta... Zeo zerren bizan da, toketa zanien. Telefonoa danetan egon da, beti? Bai. Telefonoa zuek hemen eukido zuen? Bai. Eta zuetzako gaina ezinbestekoa, ez? Egunero... Bai, telefonua beti... Eta zuen arteko hori egunero egiten zen duen, ez? Deia edo deitu edo bekuekin... Bai, ondo zazero, beti zeo zer, beti. Oinbe bai, oinbe... Eta egunero? Egunero, gazenok, ondo zazero, beti, harreman hori zeo, beti onda. Osea, asistenta lanak bai? Toketan danien, toketan. Eta zeitzezu, goizero deitu? Adios, mailu irain? Berak ero neuk. Bai? Goizero? Goizero. Eta... Ondo zaz, bai, jazta. Eta jazta? Zeo zerbir behar deituko dago, esango dago, jazta. Hori ere, lagun arteko kontua, ez? Bai, ondo. Hemen hauzu hementzat, danok batabesti lagunketako dana izen da, familixe bat moduen izen da. Eta lehen hau komentau dugu, festak eta jaiegunak eta gabonak eta hori eta...
Erropa berezia, erropa berriak eta erosten ziren, igual urtean 2 aldiz edo negukoa eta udakoa, ez? Eta nola egiten zen dute, noiz izaten zen? Hori Pasko eguna, izate zen, orduen erropia estreinetako eguna izate zen. Pasko eguna da, Aste Santuko igandea, ez? Hori da. Eta gero, kontzesio eguna, orduen bizate zen, abrigon bat, ero zeo zer, erropa barrexiak, ero. Eta kontzesio eguna izango zen, hori da abendua, ez? Bai. Abendua, hor da neguko erropia, hori da. Neguko erropa hori. Eta bestea berriz da, igual udaberri, udako, ez? Aste Santuko hortan, ez? Bai. Eta hemen noa joaten zineten, Gasteizera? Gasteizera, bai. Hemendik Gasteizera, hemendik atzatik nipetzatu joera gehiagoela Gasteizera. Bergara eta ez? Ez, hemendik Gasteizera. Baina, Bergarakoa beti izan diela oso, hola ez? Ondo jantzitxakuek eta... Baten batzu fango ziren, igual, baina guk hemendik... Gure amaiarreba kontatzen zuen, joaten ziela, Pentekostesetan edo... Paskoetan. Ikusten erropak San Juanetan bereiek kopiatzeko, eitxeko, jostunek. Joastenak, aber ze soineko, ze kolore, ze hori, eta Bergara joaten ziela. Zue Gasteizera gehien bat. Bai, eta Gasteizen zen dendak onak, zera. Gaur egun jaztienak. Oin ez da Baina, katzako jende asko, baserri ingurukoak eta baserriko erropak edo erosteak Gasteizea joan izan da. Bai, denda bat eguen, gaina, oin legonien egon zen komentetan alabiei. Arek hemen inguruko baserrik jarren erropak, baina ez hemen guek, alde danetakuek. Zan denda bat, dana baserriko erropia. Eta hemen inguruko dana gara joaten ziren? Bai. Hemen arek esakota zituen, hemen dienak eta ez dienak, danak. Eta zuen bodako erropak eta olako horiek ere Gasteizen, klaro? Gasteizen, bai. Orduen gainera neurrira itxezen gexenak. Gordeta dukatzu soinekoa? Ez dukut. Ez? Jo, gauza horiek... Bai, baina... Penea da. Baina, etxate importantziek emuten bere zeien baita, gero. Pena da. Bai, baina... Ze behin jantzitako soineko izango zen, ala? Bai. Segura, ez dakit, koinatan bateko norbaitek jantziko hauen, baina ez, seguramente ez. Ez, keba. Eta komunioko eta erropak horiek ere, zuek indakuak edo erositzen zen? Ez, ordua, komunioko erropak eta espentsa atzera behira egote zirenik, orduen erosten erropak miei, Osea, ondo? Ondo, hombre. Bai, beti Elizaren kontu hori ez? Behar dan bezala jantzita, eta... Hori da. Hori. Eta horiek Gasteizen erosten zen dituen, neurrira seguramente, ez, hori ebe? Horreik komunizioko soinekuk eta neurrira itxezin. Orduen mentzat, ez dakit. Eta eskontzakoak ere, klaro. Baina. Eta gizonezkoak hola? Sastriek eta Gasteizera. Bai, sastrien neurrira. Bai. Erropoi, eharrak izango ziren, tela honak, bai. Tapagauta, klaro. Orduen denporan, bai. Osea, kortako gorde martzen diru, modu batetik guztetik, zela baina izan da. Eso etxen zen, nahikoa, ez? Etxe izan da. Batetik bestera pasauta hola, ez? Ez. Bakoitza berea. Bueno, eta gabonetarako eta ze menu, ze prestatzen zenuten? Orduen, hasia izatezan, lehenengoko zera, gero bizigue, eta gero baturroi. Jo, bizigue. Orduen denporan. Hasi eta bizigue, Jo, bizigue orduan, etzan egongo gaur egungo... Eustaken izela hongo zan, baina... Bakallo ere bai, ala? Bakallo bai. Bizigue gehiago, igual, ez? Baina, orduen denporan igual bizigue gehiago, Bai. Angulak eta ez? Ez, orduen ez. Berandu bai, ez da? Berandu bai. Nik uste torre gontzala sasoi bat, angulak eta zila gauza bat, nahiko, ez korrientea, baina nahiko danak... Gu Gasteizko lagun batzu gauken, San Jose unien entortzin bazkaitzen nona. Eurak angulak egarta zituen, da guk bildutza epin txegaen. Joli. Ondo. Bueno, hombre, ez da menu txarra. Baina menu garai baten egiten zan, ez da? Baina urtie biela, urtiek. Hoxe baiet. Eta zuek arbigara jarrita ere baukotzu beste konturen bat, ez da arbigara jarrita. Ze eskaini zizuten arrasatekoak? Arrasateko nik arbigarak eta berak langostia.
Osea, zu jarri arbigarak eta bere langostia. Eta dana pozik. Ez? Orduan kuadrilla handi bagintzen, ez ginen bat eta bi. Osea, arbigarak kuadrilla jarri behar, eta langostak egongo ziren danondako beste. Bai, eta arbigara fintzen. Urtero egiten zen duen arbigara jana eta hori? Arbigara bai. Gaina arbigaria denporan... Biltzea da gehien bat, ez? O zer da? Baina etorri itxesan jentia biltzen, Osea, etortzen ziren beraiek? Etorri urak, bai. Eta gero zu jarri eta, venga. Nik jarri ez, bakotxa berak, bueno, nik kuadrillarako etxera, bai. Baina bestela etortzen jentia, eta nik eurak efintxeuen, eurak efintxeuen da. Eta gaur behon dien, gaurko nien be badaz, Bai. Erutzen dauenak, Etortzen zaizkizunan? Eta gero, arbie, horren azpiko arbi hori, gara horiek kendu ezkero, ze pasate, ze ondatu itzen? Hori, garai, bere denporia baino lehen hau, gariek entzen botzazu, gero izotza itzen badau, arbixe galdu itzen da. Orduan, batzuk etorte ziren, denporia baino lehen hau. Orduan, ezin zizion itxi, bestela... Azten, claro, bestela ondatu itzen zan. Bestela ganau ondakotzauen arbixe, arbi buru usteldu itxesan. Eta zaila hundi okitzen zenuten? Bai, orduan, lehen zaila hundi segegote zin. Bai, arbixia, bai, garixia, bai, hartua. Eta gero, animalieta ematen zenien, hori, zapero hori inda, hori arbi horrekin, nola iten zen? Ez, gordinik. Gordinik? Nik ikusita duket, hola, eguzitxare, bai. Bai, txarrixeitza bai. Txerriari, igual bai txerriari. Txarrixei bai. Bestela ez, bestela... Bestela ez, behixeitza gordinik. Gordinik. Eta gari ere bai? Gari. Eta gero zuek ere giratzen zenuten? Hemen da nien egotezan, garixia erain ja, gero trilladora bat eguen da zera, eta trilladori etortezan bere zerien trilletako, eta trilleta zan da garixia alde bat eta lastu bestera eta... Eta gero irine eta? Bai. Eta hortik zuen dako beste edo ateratzen zen? Bai, garixia, bai. Edo irina diot, etxerako beste? Bai, eta garixia hartu zakuen, aztuen gainin da, errotara. Eta hemen errotan nutzan, hor behien? Zerien. Bai, kastainaren... Maulandan lehenengo eta gero kastainaren zen. Bueno, bizitan ozen, baina gu lehenengo maulandara bat egin zen, gero kastainaria. Jo, gaur egunera urria ez dago errotaik, Zer gatzako taluek egiteko eta, bueno, goren dengo... errota, baina berriro jarri omen dute martxan. Bai, badirudi, baina, ja ez da lehenko kontu. Egoazi ginen erosten kiloak euro bat, hartu egine. Gaur egun 3 terdi. Bueno, eske, oin honek ze honeaz dana dau igota, Bai. Eta honen txoixoak eta txerri eta hori, etxetzen duten txerri Bai, urtero. Urtero txerri bat, Bat obi, segun. Bat obi. Odolosteak, klaro. Odolosteak. Eta gero ondu dana, ondu edo... Bai, txorixuek, urde azpikuek, danak etxezien. Baina, orduan txerri batekia, nola, negu partea bintzat eta ematen zon, ez da, itxeko ala, ozer? Bai, eta gero urde azpiko eta txorixu, uda parte, udazken, beste txarrixi hilarte, txarrien bat obi, ez dakit. Ze orduan bestela hoixi izaten zen, gehien bat jaten zana, ez etxeko kontu ez? Bueno, gero oilaskuek eta konejuak. Oilaskuek, eta gero bestela karnizeria eta hola askotan... Askotan ez, keba. Etxien... Eta ez da nahin beste okela jaten ere, ez da? Keba. Okeli jango zaben, aztien behin jaten bezaben. Bai. Bestela babarrunak eta... Babarrunak eta berduri eta, etxeko gauzak. Igual horretik, gero, sano, eten ziren. Hombre, ez... Libra erdi okelar jan egin da zenbaten dako, igual familiin zenbat jaten zen, ba? Erako egozi eta zenbat, zu adibidez, zuen etxeako zenbat dauketzu rekuerdoa. Enaz gauratzen, baina asko ez, etzan jaten orduan da, arabixia gutxitzen jatezan. Jatezan, domeketan, garbantzu ifintxezan, arabixiaz, saldie garbantzua, da gero tomatia zero piparrakin ero, baina muturtxo bat. Kada. Eta gazte hauek eta zer, gustore guzti dituzu hemen inguruan eta... Zer zure eukidozu hori kapazitatea, ez erakartzeko. Nik gaztie bai, nik alabi eta
zuina eta lobie ondo ikustetut, gustora da hemen. Gustora da hemen. Bai. Gaur egun ere hoia bada, ez? Bai. Arrasatetik gurutza aitea, badauke bere engantxen bat euki behar dezula zuk ere, ez? Edo zure bizimoduak, edo baserriak, nik ez dut zate, esan inori etorzatez edo ez zatez etorri. Tordi, jarraitu daue, tordi eta kitxo. Bueno, baina igual hori da formula, ez? Zan edo, eske behartutako kontuak ez dute... Ez, bakotxa bera libre izan bi daude alde danetan, Nik hori garbiko dut beti. Eta gustora daz. Bai. Eta, bueno, Aitziber bertakoa da, baina bere senarra ere, kaletarra eta ona etorritakoa. Osea, Josiekin nintzen du moduen, Bai. Aitziberrek igual egin dau. Bai. Tapa, bigarren etxera. Bai, oin, zerak neskatilik ezatutzo, bera dala bakarrik, amama eta bixo gari lemengu bakarrik. Hombre, klaro. Bestea dila pegauek, o kanpoan jaioak edo beste bat. Hombre, eske zuek sei belaunaldi, Bai. 6, osea, 500 bat urte. Ez dakit nik, zenbat urte izango da. Hombre, gutxi gora bera, adakon bat izango da, ez? Osea, nahi dut, dala leku bat, horrek euki du energia bat, eta zuendako, bai, ja zuen ADN-ean sartuta egongo da. Ez dakit, baina pausik, ez dela. Eta hori ze asmo daukatzu? Gazte honekin da ze gustatuko litzaizu gezuri? Igual Aitziber, baina igual Larraitzek eta ze gustatuko litzaizu? Hombre, bueno, jarraiketan badau, guztetan badako eta jarraiketan badau, konforme. Bai. Eta bestela, baina ni pentsetan dute. Hombre, behintzate ikasketetan bai batak eta bai alabak eta bai bilobak jarraitu indauen nekazal mundu honekiko lotura, ez? Nire alaba txiki beti ikusi dago hau. Hau. Ona eta ona. Eta ez zuen besterik, baina Larraitzeke bai, bilobape bai. Bai. Zan nahi dut, hor ikusten dala badaula tiradizo bat, ez? Bai. Ikusiko zaitue gustora, edo ikusiko zaitue... Bai, Europe gustora eta dano gustora. Dano gustora. Bueno, Martxelita, ez dakit, zuk ezagutuzu kalea, ezagutuzu baserria, baserritik kalera, kaletik baserrira, berriro hueltan, junda etorri, eta zure alabak jarraitu zaitu, zure bilobak jarraitzen zaitu. Bueno, garbi dauna da, zuk honekiko daukazula izugarrizko tiradizoa eta izugarrizko lotura naturarekin eta bizimodu honekin. Ez dakit, bizimodu honek zuri ze aholku emango zenieke gaur egungo gaztei edo gaur egungo... Gaurko egunien oportunidade gehiago dukela ikisteko eta ikusteko eta gauzak egiteko eta horri gauzak aprobetxatu dizela. Eta libremente elegi dizela nahi dauena. Garbi dauna da, libremente izan behar dela kontue. Bai. Ez? Bai. Uste hori dela klabe bat. Baina, garbi dauna da, zuk eukidozula horre kriston tiradizoa, jarraitzeko gizonak, alaban gizonak, bilobak... Hombre, hori ez da kasualidadea. Igual askatasun hori da, ez? Transmititu desuna eta liberean, Ez que bakotxa bera bere askatasuna emunen bijako. Hor gutek iztau. Eta gero, euren konformidadi eta nomen konformidadi eta listo.